zabaltegi saian anitza eta ugaria da eskaintza. Terrence Malick estatubatuarrak zuzendutako The Tree of Life pelikulak itxura ona du. Kango jaialdian urrezko palmorria irabazi zuen eta kritikarien nazioarteko federazioak Fipreski saria eman dio. Brad Pitt eta Sean Penn ezagunek antzeztua, giza existentziari buruzko gogoeta poetikoa da filma. Berlingo sari nagusia jasoen pelikula ere izango dugu ikusgai. Nader and Simin a Separation iraniarra. Asghar Farhadik zuzendua, dibortzio bati eta familiaren banaketari buruzko drama kontatzen du. Eta beste saritu bat, oraingoan zuzendari onenari. Nicholas Winding Red Daniarrak jaso zuen palmorria Kanen, Drive pelikulagatik. Thrillerrik onenen erritmora ikuslea erne mantenduko du Ryan Goslingek antzesturiko gidari bakartiak. Kristau eta musulmanen arteko gatazka testu inguru, Nadine Labaki zuzendari libanoarrak proposamen fresko eta divertigarria dakar zinemaldira. Berradiskidetzaren alde egiten du Ementena on bau pelikulak. Finlandiatik Aki Kaurismäki zuzendariaren azken lana, Le Havre. 60 urteko zapata garbitzaile frantziarraren eta Afrikatik iritsi berri den etorkinaren arteko harreman bitxiak gidatzen du fabula proletario tragikomiko hau. Dokumentalik ere bada zabaltegin. Tartean, Martin Scorseseren George Harrison Living in the Material World. Zuzendari estatubatuar ezagunak Paul McCartney, Ringo Starr edo Joko Onoren lekukotzak eta orain arte argitaratu gabeko irudi eta grabaketak bildu ditu, Beatles taldekideari buruzko lanean. Animaziozko pelikulen artean aipatzekoa da Arrugas, harrera arrakastatsua izan duen izen bereko novela grafikoan oinarritua. Adineko jendearen sentimenduei buruz hitz egiten du, eta marrazki bizidunetan, esperientzia franko duen Ignacio Ferrerasek zuzendu du. Zuzendari berri eskainitako atalean, euskal film bakarra, urte berri hona mona. Aupatxe bestez geroztik, lehen luzea du Telmo Esnalek. Amonarekin zer egin erabaki behar duen familia irudikatzen du filmak, zuzendarian hainoikoa den umore beltz ukituarekin. Extraterrestre, izenburu hori du Nacho Vigalondo espainiarraren azkenak. Ikusmina sortu du alien batzuen erasoa kontatzen duen obra honek, ez ustekoz betetako komedia romantiko original gisa definitua. Azkenik, bestelako proposamena dakar Puzzles Love Eskak pelikulak. Kataluniako zinema eta ikusentzunezko goi eskolako ikasleek bikote baten arteko historia errodatu dute, 13 kapitulo, umoretsu eta erromantikotan.